Zorionak, bigarren postua, taldearen garaipen bikoitza lortu bezue gaur Laboral kutxan. Egia esan egun politia izan dugu gaurkoa. Trigotani joan aurretikan bakarrik, eta gero gaina atzetik murua Les Diazekin uste sartu ala. Eta hirugarren eta lortu, así que, bueno, bikoitza ez, hirukoitza. Azken egoeran ikusi zaituztegu, nola Hugo Lakaie alden du bezuen, iguana gorra zan, tropela oraindik handia zan, baina diferentzia handia irekitza lortu bezuen. Azkenen atzeko taldeen de bai majoria zian, taldekidek, eta orduan nik uste akordioa hundik ez dara egon. Eta orduan bin arten errexaiatu dugu helmuga jatzea. Uda azteko modu ona, lortzen ari zara postu oso onak, bai pasaren asteburun, bai hontan. Egia esan forma hon baten gaude, eta hola jarraitza espero dugu, temporada bukatu arte. Zorionak. Eskerrik asko.